Bueno, azteko eskerrik asko, igual, eskerrak ematen batzuk izatu. Denbora gutxi izaten dezu eta eskerrak ematen denbora asko pasatzen dezu, baina, bueno, barkatu. Beharrezkoa dela, eta, bueno, bereziki, ja, aipatu duten bezala, egia da nik etxekoa sentitzen naizela. Bueno, askotan egon naiz, hemen, batez ere mai inguruak edo zea dinamizatzen, oso gustora beti. Ez dakit, amama matruskak esan duen bezala ez, baina itite aiona izateko modun ja, banaiz, orduan, bueno, pues aiona ere sentitzen naiz, gaur gaina toki berezian. Mintegi hontan egin ditudan gauzen artean, gogoratzen detola bereziki, behin Gaizka Garitan hori egin niola elkarrizketa, gaina momentu berezi batean, ze justo uste izan zala, Ibarrek bigarren mailara jetxiz, ez? Ibarrek bigarren mailara jetxiz zan, edo olako, zan justo urrengo egunean, eta hala ere, Gaizka Garitano etorri zan bat erresa momentu hori, baina, bueno, etorri zan, eta, bueno, oso berezia, bueno, gaur, pues, beste toki batean, baina, bueno, hemen prentxaurreko zea sala batean, bueno, gustora. Bueno, eskerrik asko Ainara eta Kito, eskerrik asko ere aurkezpenean egontzaten erakundei, bueno, egiten dezuen lanagatik eta mintegi, bueno, hau laguntzeagatik. Bueno, gaur ez nator dinamizatzaile, gaur tokatzen zai pixkat hitz egitea, Ainarak esan duen bezala, batez ere hitz egingo dizuet, nire azken urtetan egin ditudan ikerketa etnografikoetan, Euskal Herrian egin ditudan ikerketa etnografikoetan, bueno, ateratako idei batzuk ekarri ditut, eta batez ere Ainarak esan duen bezala iaz aurkeztu nuen tesian atean nintun, bueno, ondorio batzuk ekarri ditut zuekin elkarbanatzeko. Saiatuko naiz denbora tarte pixka batera uzten gero zuek galderak iteko edo galderak baino, bueno, zuen iritziak edo zuen komentarioak eta jasotzeko, ez? Ez da erresa egia esan, olako urte luzeetan pixkate garatutako lan bat hori, hain formatu laburrean laburbiltzea, baina, bueno, saiatuko naiz. Eta portarako 9 puntu ekarri ditut, ea hor, bueno, idei bat edo idei orokor bat egiteko modun gauden. Bai, azteko ekarri dizuet nire ikerketaren, bueno, estena guk, antropologian estena etnografikoa deitzen diogu, bueno, pasadizo bat. Ekarri dizuet, pixkat kokatzeko itzengo dudan gaian inguruan. Bueno, izenburua hizkuntzaren funambulistak, hori da pixkat nire tesiari jarri nion izenburua, gero ikusiko dezue zergatik, eta, bueno, gaurko hitzaldiaren izenburuari gehitu diot, bueno, adien genero eta hizkuntzaren arteko orekak eta desorekak. Baina esan dakoa, lehenengo ekarriko dizuet, bueno, pasadizu bat, bai. Nire ikerketa batez ere, bueno, nik azken urtetan egin dudan ikerketa izan da, bueno, gazte, aur, gazte, nerabe, hortxe, ibili naiz, hizkuntza praktikak, hizkuntza ideologiak, hizkuntza dinamikak aztertzen aritu naiz, hizkuntzaren antropologian ikuspegitik. Eta batez ere nire ikerketa etnografikoa batez ere izan da eskolatik kanpo eta familitik kanpoko eremuan. Bai, nolabait eremu ez formala deitzen dugun hori, aisialdiko eremu monitorizatua, aisialdia, baino ez erabat informala dana, ez lagunartekoa, baizik eta, bueno, aisialdian ibili naiz, aisialdi taldetan, aisialdi programetan, eta nire tesirako batez ere kirol eremuko edo ariketa fisikoa dagoen eremuko zenbait taldetan aritu naiz. Bai?
tartean dantza taldetan ere egonez, bai? Olako pasadizo bat, behin Legazpin Negola dantza txapelketa baten finala zan, neraben dantza txapelketa finala zan, eta parte hartzen zuten, ni hain nintzen zenbait dantza taldeetan, behaketak eta elkarrizketak egiten zenbait dantza taldeetan, eta txapelketa horren finalean parte hartzen zuten nik behaketak eta elkarrizketak egiten nintzen zenbait nerabek parte hartzen zuten, orduan jo nintzen finalera, oro nintzen, final osoa ikusten, ikusi izan dituzunen edo egon izan zaretenen golako finalak, edo golako txapelketetan, ia oso, txapelketak, badia, hori, doinu bat, etengabe errepikatzen da, eta dantzari bakoitzak egin behar du, dantza oso errepikakorra dan zerbait, horregatik da pixkat koreografia errepikakorra da, etengabe, gaina luzatzen da, igual, kasu honetan 3 orduz luzatu zen, da, egin zan, bukatu zanean, hurbildu nintzen, ezagutzen ditun nerabe hoien gana, ze, postu honak lortu zituzten, eta zoriontzea, eta hurbildu nintzenean, horre mutiko baten amak, santzian etorri izan, eta santzian nik ez duen ezagutzen bera ama, baina santzidan hor eskezakit ikusten da? Beko, ez, justo. Bale, osake, gaur, nik irakurriko ditut, ze uste denak azpian jarri ditut. Esan zian, ama honek esan zian, badaki zein zaren, ze nire semeak unas izenak aldatua daude, anonimoak. Unasek kontatu izan dit, egoten zarela hor, behaketak iten txaiuetan, elkarrizketak iten, eta ikertzen ari zehala hizkuntza kontuak, eta ni bai, eta hori esan, eta segituan esan zian, Unasek eta bere lagunek euskeraz desente egiten dute, beraien artean desente egiten dute. Eta ondoan zegoen beste heldu bat, eta heldu honek esan zuen, bai, euskeraz egiten dute, baina gaizki, mehatzen eta horrelakoak esaten dituzte. Mehatzen pixa egin, bai? Pasadizo bat, besterik ez, baina, ekarri detola sarrera moduan zirutzen zait, bi esaldi hauetan pixka laburbiltzen da gazteen inguruan, eta oroar, igual, euskararen inguruan, azken hamarkadetan, dauden, sarreran ere aipatu da, ez? Ditugun bi kezka edo laburbiltzen dira hortan. Lehenengo esaldian, segurazki, soziolinguistika garaikidea nagusiki nola ulertzen den ikusten da, ez? Nolabait, asko egiten duguna soziolinguistikan da neurtu, bai? Neurtu, euskeraz egiten dan, ez dan egiten, zenbat egiten dan, zenbat dakigun, zenbat ez dakigun. Hori da pixka soziolinguistikan azken hamarkadetako gako garrantzitsu bat zenik hizkuntza azterketak etnografia ikuspegitik egin izan ditudanean, neurtu, gutxi neurtu dut. Baina ama honek segituan lotu zuen hizkuntza ikertzen nahi da, orduan, esan bar diot, nire semeak eta bere lagunek euskeraz asko iten dutela, ez? Pixkat neurtzaren kontu hori. Eta bigarren esaldian errepikatzen dan, edo planteatzen da auzi bat, nik uste etengabe errepikatzen dan auzi bat, ez? Gazteen euskeraren ezagutza eta erabileran arteko ustezko arrakala. Hori da bigarren esaldiarekin lotzen dana, ze egia da ez da zalantzan jartzen euskeraz egiten ez dutenik, nolabait, egiten dute, baina bai kasu honetan zalantzan jartzen duenan egiten duten hori euskera ote den edo
ondo edo ondo egiten duten gaztelaniazko hitz ugari sartzen dielako. Vale? Nolabait, planteatuko duana gaur lehenengo idei bezala, heldu euskaltzaleen begiradapean ez gazten hizkuntza praktikek ez dute espero zena betetzen. Nolabait, kezka dagoela beti gazten praktiken, dinamiken inguruan. Hau da, neraben esperientzia linguistikoa arazo bihurtu dela azken hamarkadetan. Kezka da, etengabe gazteak eta euskera aipatzen duguna, eta esan daiteke, eta hau, Patxi Juaristi bezalako ikerlariek eta planteatu dute soziolinguistikan arloan Euskal Herrian azkeneko hamarkadetan ze arlo ikertu dien edo ze arlo aztertu dien planteatzen dienen, ikusten da gazteak eta euskera bai dala nolabait soziolinguistikan garrantzi desiente duen esparru bat, ez? Nolabait gazten auzi gisa izenda dezakegun markoa eraikin dala. Nolabait badagola etengabe euskararen inguruko ikerketetan Euskal Herrian badago gazten auzia deitu dezakegun hori oso presente dagola, ez? Eta gainera gazten auzia beti kezka, arazo, problemarekin lotuta. Eta gaina, nik egin ditudan ikerketetan konturatu naiz bai helduekin hitzein izan dudanean eta bai nerabekin hitzein izan dudanean konturatu naiz ikuspegi arazotsu hau oso txertatua dagoela. Hau kezka hori etengabe ateratzen da bai helduen diskursoetan, baina baita neraben diskursoetan ere. Nolabait nerabek errepikatzen dituzte etengabe arazo horren diskursoa. Nik uste dut hau ulertu behar dela pixkat marko zabalago batean, eta neraben kasuan nik uste dut ulertu behar dela nerabe kategoria sozial bezala nola ulertzen den horretatik. Ze irutzen zait nerabezaroa eta nerabetasuna nahiko kontzeptu historikoki esan dezakegu nahiko kontzeptu berria da nerabezaroa. Duela 100 urte nerabezaroa kontzeptu bezala etzan existitzen. Eta nerabezaroa kategoria sozial bezala beti eraiki izan da krisi, kezka, transizio, ezegonkortasunarekin lotuta. Beti nerabezaroa gaur egun ere edozein gai sozial aipatzen dela eta nerabezaroarekin lotzen bada, normalean beti arazoarekin lotutako kategoria bat izango da. Orduan, euskararen kontuekin ere nahiko modu naturalean ere lotu izan da nerabezarotasuna krisiarekin, ezegonkortasunarekin, nolabait igaro bide transizio garai batekin pixkat ezegonkorra denarekin. Orduan, horregatik iruditzen zait importantea lotzea hitz egiten dugunen nerabe eta euskararen inguruan pixkat marko hori kontuan hartzea eta kontutan hartzea hori hor dagoela. Nerabezaroa kategoria sozial bezala arazoarekin lotzen denez, agian erresa da ere euskararen kontuetan horrela lotzea. Horri buruz pixkat hausnartuko gaur ekarri dizkizuet puntu batzuk horri buruz komentatzeko, baina ekarri dizuet batez ere ikerketa etnografikotik ateratako idei batzuetatik. Nire ikerketa etnografikoa, hor izenburu luze hori dauka, hizkuntzaren fonambulistak eta gero beste guztia. Hizkuntza sozializazioa ikertu dut, hizkuntza sozializazioa
nerabekin kirol arloan, hola labur esan da, bale? Eta ni fijatu naiz batez ere, saiatu naiz gurutzatzen hizkuntza, adina eta generoa. Bai, horregatik gaur ekarriko ditudan ondorio batzuk 3 elementu horiek uztartzen ditu. Bueno, hola, pixkat kokatzeko zer egin dudan, bueno, batez ere erabili ditut 3 eremu horietan 3 eremu edo jakintza eremu horietan horietako tresnak erabili ditut, alde batetik hizkuntzaren antropologia erabili dut, ez eta hainbeste soziolinguistikatik ikertu, gehiago hizkuntzan antropologiatik, agian hori Euskal Herrian hainbeste egiten ez den esparru bada, baina, bueno, tradizio luze duen esparru bada. Gero, nerabe haurtzaro eta nerabezaroaren etnografiak eskaintzen dizkigun tresna batzuk erabili ditut, eta baita ere, bueno, nire ikasketak edo master ikasketak genero eta feminista zirenez, hortikan asko jaso dut ere, eta hori aplikatzen saiatu naiz. Egon naiz, 10 taldeetan egon nintzen, ikerketa hau egiteko, 10 praktika komunitate, futbol, eskubaloi eta dantza taldeak ziren, guztira 150 neraben hizkuntza praktika, bizipen, ideologiak eta gogoetak jaso nituen, eta, bueno, hau izan zen egin dudan lan etnografiko bat, baina, bueno, azken urtetan beste ikerlariekin beste antzeko lanak egin ditut, orduan, bueno, pixkat esan daiteke denak uztartuak diala. Bai, bueno, hor jarri zuet ere, bueno, irudi batzu, ikusteko, bueno, gure ikerketan pixkat idei bat egiteko. Osa, guk ikerketetan egiten duguna da, taldeetan egon, behatu, hitz egin modu informalean, elkarrizketak formalak ere egin nerabekin, talde dinamika batzuk proposatzen dizkiogu eztabaida taldeak egiteko, sortzeko eztabaidak, hausnarketa, gogoetak, bueno, ikerketa hauek duten ezaugarri nagusia da denbora esente pasatzen dugula beraiekin, bale? Ez da inkestan bitartez egiten dan ikerketa bat, baizik eta egoten beraiekin. Orduan, txan daiteke, nik gaur ekarri ditudan gauza asko dira nerabek kontatu dizkidaten gauzak. Beraiek hitzak ikusiko dituzue ekarri ditudala. Eta bai saiatuko naiz pixkat zabaltzen begira da, eta ez dut hitz egingo bakarrik neraben hizkuntza praktikei buruz, baizik eta saiatuko naiz neraben hizkuntza praktiketatik abiatuta hizkuntzari buruz edo egungo hizkuntzari buruz modu orokorrean hitz egiten iruditzen zait azkenean galdera edo niretzako gure ikerketetan, nerabekin egiten ditugun ikerketetan, lehenengo galdera interesgarria da, lehenengo galdera edo zer esaten diguten nerabek beraien hizkuntza bizipenen inguruan, baina nire ustez interesgarriago da bigarren galdera, ez? Zer erakusten diguten nerabek egungo hizkuntza egoerari buruz, bale? Zer esaten digute oroar hizkuntza egoeraz nerabek, zer esaten diguten edo zer ikusten dugu beraien praktiketan hizkuntza egoerari buruz. Bueno, puntu hauek ekarri dizkizuet komentatzeko, bai, hauek ekarri dizkizuet, ikusten dira, takit, hor, nabil pixkat, bai. Bueno, 5 puntu horiek ekarriko ditut, saiatuko naiz laburtzen, ze puntu bakoitzari buruz luze hitz egin genezaken, bai? Lehenengo hizkuntza sozializazioa
eta gazte kulturaren eraginaz arituko naiz. Estibaliz Alkortak aipatu du, gazte kulturaren garrantzia eta hor ditugun erronkak. Ez dut askoz gehiago esango, zen ikusten hor aipatu ditun puntu horietan ondo laburbiltzen dian guk ateratako ondorioak, eta hortik hasiko naiz, besteak gero komentatuko ditut. Bai ikusi sozializazioari buruz, hizkuntza sozializazioari buruz, bai ikusi dugu lehenengo idei oso logikoa dana, baina batzuetan ahaztu egiten zaigula da, sozializazio prozesuaren baitan nerabek eskuragarri dituzten hizkuntzak erabiltzen dituzte. Hau da, naiz eta gure diskursoak, gure nahiak edo gure helburuak beste batzuk izan, azkenean beraiek dituzten hizkuntzak edo errekurso horiek, tresna horiek erabiltzen dituzte. Egia da, badaudela elementu batzuk nolabait eragina dutenak hizkuntza bat edo bestea gehiago edo gutxiago erabiltzeko. Nik batzuk ikusi ditut edo ondorioztatu dut batzuk garrantzi gehiago edo gutxi dute eta batzuk aipatuko ditut. Alde batetik, jakina denez eta ikerketa askotan agertzen zaigunez, testu inguru lokalak, herriak edo auzoak eragina handia du neraben hizkuntza praktiketan. Ez da gauza bera, herri batean bizitzea edo beste herri batean bizitzea. Baina hori ikusi dut, ez dela bakarrik errealitate esan dezagun errealitate soziolinguistiko berak eragiten duena. Baita eragiten duen iruditegi kolektiboa errealitate lokal horren inguruan. Eta gure ikerketetan asko agertzen da, nolabait, herri bati lotutako irudi hizkuntzari dagokionez, eta gaina askotan ateatzen da dikotomian. Gure herria euskalduna da, baina herri hori erdalduna da, hola pixkat, gure herria euskalduna eta ondokoa erdalduna. Eta horrek eragina du. Ez dakit, nola baite hizkuntza erabileratan iruditegi hori, imagin hori, nola identifikatzen dugun herri gisa edo herritar gisa eragina du, edo behintzat hizkuntza praktiketan eragin pixkat baduela ondorioztatu dugu. Gero beste gauza bat ikerketa askotan ateatzen dana, eta gaur egungo nerabentzat eskola da euskararen erabilerarekin lotura handiena duen esparrua. Hori, ez da ezer berria, baina hor dagoena eta aipatu behar dana. Nerabe gehienentzat eskola da, euskararekin lotutako esparru nagusia. Hor nabardurak topa ditzakegu, ez da gauza bera eskola batean matrikulatua egotea edo beste batean, edo herri bateko eskola batean edo beste batean, eta nik uste hor pixkat nabarduraiek ikusi bardia norekin, nun eta noiz. Hau da, norekin eskola izan da ere euskararekin gehien lotzen den esparrua, eskolan barruan ere norekin, irakaslekin gehiago hitz egiten da euskeraz adinkideen artean baino, nun gelan gehiago patioan baino adibidez, eta noiz. Lehen hezkuntzan gehiago, DBH-en gutxio, hori nabardura horiek ere kontuan hartu behar ditugu. Familia eta euskararen arteko loturan, ondorioztatu dudana da, eta ikerketan herri soziolinguistikoki oso euskaldunetan ere egin dut, baina ondorioztatu dudana da familia eta euskararen arteko lotura eskolakoa baino askoz anitzagoa dela. Eta ia edo nerabe askoren edo gehiengoaren errealitatea dela familian beti daudela euskeratik urrutiago dauden pertsonak, euskeraz ez dakiten pertsonak. Ez eta familia nuklearra
erabat euskalduna izan, askotan edo gehienetan jaso ditudan zaipamenetan da, bueno, baina eske ez dakit zelen guzuekin, edo aitonak ez daki, edo amonak ez daki, hau da, familiaren errealitate soziolinguistikoa anitzagoa da. Eta hor ere, iruditegia asko funtzionatzen duela, bai? Neraben artean, ez dakit, zure familia ardalduna bada, naiz eta euskeraz egin, askotan, zure hiztun profila, ez da lotzen erabat euskaldun den profilarekin, eta horrek ere ondorio batzu ditu, baina horiek ez ditute aipatuko. Hau da, errealitatea eta irudia ere badu garrantzia kasu hontan. Azkenik, eta niretzako esparru hori aztertu dudalako batez ere, eta iruditzen zaidalako hor gabezia handia ditugulako, nerabekin egindako elkarrizketetan eta behaketetan jaso duena da eremu ez formalean euskararen presentzia asko txikiagoa dela beste eremuetan baino eremu soziolinguistiko oso euskaldunetan ere. Hau da, nolabait nerabeak lagun artean mugitzen diren eremuetan, fisikoak eta virtualetan, euskararen egitura mehea dela. Eta euskaliztun gazte askori eskolatik kanpo zaie euskara topatzea. Eta zaie ondorioz euskara erabiltzea. Hori Estibalizek aipatu du orduan, ez dut gehiago sakonduko. Baina bai iruditzen zait, eremu ez formala eta informala, nahiko euskararen ikuspegitik nahiko egitura mehea dula, ez? Eta hor iruditzen zait azpimarratu nahi dut aipatuko dut bakarrik, baina nolabait hau solotuta dago gazte kulturarekin. Eta gazte kultura nolabait globala. Gazte kulturak eragina handia du hizkuntza praktiketan, hizkuntza sozializazioa, eta uste beharrezkoa dela ulertzea neraben hizkuntza praktikak gazte kultura testuinguru orokor horren baitan. Eta hortan gaur egun ez du jola lehen aipatu dudan faktore lokala. Gaur egun gazte kultura global horrek eragina du nerabe gazte aur guztiengan. Iristen da toki guztietan. Orduan hori kontuan hartzea iruditzen zait oso importantea dela. Beste puntu bat, nola hitz egiten dute nerabek. Nolabait, hizkuntza praktika horiek zehatzak nolakoa dira. Horren inguruan gehiagin naiz luzatuko, baina ekarri ditut bi testigantza gazte batzuena. Lehenengoa irakurriko ditut, igual irakurtzen da, baina hau, zakit, entzun badia zue bestetan hau beti jartzen dut, elkarrizketa bat iten nahi nintzen Pasaian, nerabe batzuekin, eta galdetu nien, kalean ze hizkuntza entzuten da, nola hitz egiten duzue. Eta, esan ziate, elkarrizketa iten nahi nintzen, 3 neskarekin, eta batek santzian kalean normala, ez da euskera eta ez da erderaz. Eta galdetu nien, eta zer da normala. Eta hor zegoen beste neska bat pixka despistatua zebilen elkarrizketan, eta galdetu zuen, enaiz enteratu, ez da orduan besteak esan zuen, zer da normala? Hori da normala. Enaiz enteratu. Hori da bat, eta beste elkarrizketa batean, hau ere izango litzateke, nola hitz egiten dezue? Euskainol hitz egiten dugu, osea, mezkla. Mezkla bat, osea, en plan, eta beste batek, hitzak mezklatzen bezala. Eta beste batek, hasierakoak, hoi da, hartzen, hemen ikusten da nungoa da, baina hartzen dituzu euskerazko hitzak eta gaztelaniazkoak eta hola hitz egitezu.
hizkuntza mezklatzea, hizkuntza normala, azkenean nerabe hauentzat, hizkuntza normala da gaztelania eta euskera eta ingelesa puntu bateraino, hegoaldean, hori da hizkuntza normala egitea. Bai, nik, batzuetan planteatzen dau, ez dakit, helduen ikuspegitik planteatzen da, zerbait, ez dakit nola esan, nolabait nik ikusi dudana da, honen atzean arrazoi ezberdina daudela, ez dagoela arrazoi bakarra. Batzutan simplifikatzera jotzen dugu, baina nik uste arrazoi ezberdina daude. Zenbait kasuetan gaitasunarekin lotutako arrazoia daude. Gaitasun gabeziarekin, nolabait nahasteak laguntzen digu, nolabait ditugun gabeziak gainditzen, ez bakarrik gaitasun gabeziarekin, batzuetan ere, esan ez bakarrik euskerarekiko ditugun gaitasun gabeziarekin lotuta baizik, eta batzuetan ere, zenbait neraben kasuan, gaztelaniaz ere gaitasuna dutela adierazteko balio die honek. Nolabait esateko, euskalduna gea, baina gaztelaniaz ere badakigu, eta orduan pixkat hizkuntza mezklatzen dugu nahita. Badauka ere autoestetikotik, eta gezurretan aritzea hori jarrietz nerabe batzuk ala aipatu ziaten. Gezurretan aritzen gera. Hau da, nahita iten dugu. Zanaet, hasieran jarri dizudan Legazpiko anekdota hortan, heldu horrek esaten du mehatzen eta olakoak esaten dute, eta egia da, olakoak esaten dute, beste bateke esaten zian, nik batzuetan etxera jun ordez kasara esaten dut, baina nahita esaten dut. Zanet, nerabe horiek badakite pixa egiten esaten, baina erresago da pixa egiten esatea mehatzea baino, ez? Baina nolabait gezurretan nahita aritzen dira, nolabait ematen dielako, ez dakit, gazte hizkeraren kutsua nasketa horrek ematen dielako. Eta horrek gainera, nolabait nik bintzat lotzen dut gazte nortasun, gazte identitate edo subjetibitate batekin. Orduan, badago puntu estetiko bat ere, gezurretan aritze puntu bat, badago pertenentzia nahi bat ere, gazten erabe kolektiboari pertenentzia modu bada horrela hitz egitea, modu ezberdin bat. Badago ere ezmarkatua izateko nahi bat, eta hau, Catherine Bullarrek ikerlariak planteatzen duen kontu bada, ez dakit, batzuetan euskera hutsez hitz egitea oso benetako-tasunarekin edo oso esentzialtasunarekin edo oso identitarioa izan daitekeen kontu bat bezala ikusten da, eta orduan, bi hizkuntzak nahastea nolabait neutro izateko, eta hizkuntza bat edo beste aukeratzeari uko egitea ere izan daiteke. Nolabait esatea, etengabe gaude, euskeraz hitz egin, etengabe gaude gaztelaniaz ere agintzen zaigu gaztelania dela hizkuntza hegemonikoa eta hori, gu tarte hortan gelitzen geha, eta nolabait pixkat modu ez markatuan, ez neutroan gelditzen gera. Anonimotasunerako bidea izan ziteken. Eta badauka hitz egiteko modu honek ere pixkat protesta moduko kutsutik ere badu. Nolabait, nik uste zenbait elkarrizketetan jaso dut resistentzia eta protesta keinuntzat ere hartzen dutela nerabek. Nolabait, helduen diskurso kontraesankorraren aurkako protesta moduko bat, ez? Nolabait, esan ez, guri etengabe ari zeate euskeraz egiteko, baina guk ikusten dugu gure esparrutik kanpo helduen munduan, modu egituratuan, ez dut esaten nire aita aman arteko elkarrizketatxo hiek, baizik eta egitura bezala, helduen mundua,
gaztelaniaz funtzionatzen duela ikusten ari gea. Orduan, bueno, pixkat protesta modu bat ere adierazten dute. Bueno, hizkuntza ideologien inguruan, hau litzateke 6. puntuan, bai, bueno, hemen lauki hontan saiatu naiz labur biltzen nik jaso izan ditudan hizkuntza ideologia edo diskurso ezberdinak. Badakit gaur egun ideologia kontzeptua zaukala oso fama ona, ez? Baina, bueno, nik aldarrikatzen dut ideologiaz hitzein behar dugula, bai? Ezkutatu dezakegu, baina azkenen hizkuntzen inguruan ideologia daude, eta beti egon dira, eta etengabe errepikatzen dira. Nik ikusi izan dudana, ondorioztatu dudana da, nerabek txikitatik mota ideologia, hizkuntza ideologia mota ezberdinak jaso izan dituztela, eta hor badagola hizkuntza ideologian zirkulazio bat. Badaude hizkuntza ideologia mota ezberdinak, eta horiek nerabek beraien diskursotan aipatzen dituzte. Ez da nerabe bakoitzak hizkuntza ideologia bakar bat duela baizik, eta hor nahastuta daude hizkuntza ideologia ezberdinak, nerabe talde berean egon daitezke ideologia ezberdinak, eta inkluso pertsona bakoitzaren baitan aipatu daitezke diskurso ezberdinak, bai? Bueno, hor labur bildu ditut ideologia horiek, batez ere, bueno, 2 bloketan banatu ditut, batzuk izango lirateke euskararen aldeko representazioak edo diskursoak, eta besteak liberalismo linguistikoaren aldeko diskursoak. Bai, azalduko ditute banan adibide batekin. Bai. Euskararen aldeko representazioak oso presente dauden eraben artean. Bai, beraiek batez ere eskolaren bitartez eta batzuk familien bitartez jaso dute nolabait euskaraz mintzatzea eta jakitea zerbait positiboa eta desiragarria dela, bai? Eta beraiek hori jaso dute, eta nik ez dut jaso diskurso horren aurkako olako, ez dut aurkakotasun handirik jaso horren inguruan. Jaso duana gehiago izan da, nolabait gaztek ulertzen dutela diskurso hori, ideologia hori ulertzen dutela eta bat egiten dutela ideologia horrekin, baina nolabait gehiago ulertu, nik ulertu eta paso, definizioz planteatzen dut, nolabait ez da xola edo agertzen dira diskurso horren indiferentzia puntu bat agertzen dutela. Bai, ulertzen dute, eta gaina ulertzen dute eskolan irakaslek hori esan behar dietela beraiei, nolabait barneratu dute, naturalizatu dute diskurso hori, baina gero ez dirudi gehiegi mobilizatzen dituenik. Ez du ematen beraiek gehiegi, ez dakit nola esan, oso barnetik sentitzen duten hori. Bai, da diskurso bat, ez dakit, pixkat indiferentziarekin lotuta gehiegi. Ez dakit, adibide tipikoa galdetzen nienen nola sentitzen zarete irakaslek esaten dizutenen euskeraz hitz egin eta hola eta. Ulertzen dugu, bai, eta orduan beraien esaten digutenen euskeraz egiten dugu, baina, alditen dutenean, jarraitzen dugu gurean, ez? Bai, ulertzen dute, ez? Eta gainera, zaurgarritasun kontua, ahuldutako hizkuntza dela, eta badakite, aspaldiko hizkuntza, zaindu behar dugun hizkuntza, hori errepikatzen dute diskurso hori, eta gaina, benetan errepikatzen dute, baina ez du ematen subjetibitate mobilizatzaileak izan daitezken, euskararen aldeko mobilizatzaileak izan daitezken subjetibitateak eraikitzeko gehiegi balio dien. Identitatearen, nortasunaren, gutasunaren diskurso ere presente dago, jaso izan dut, eta batzuk aipatzen dute, ez? Gure hizkuntza da, nire hizkuntza da,
bueno, olakoak ere jaso izan ditut, baina hau ere ez dut ikusten momentu hontan asko subjetibitateak eraikitzeko asko balio dien edo behintzat oso mobilizatzailea ote den. Beste alde daude pixkat marko liberalarekin lotutako diskursoak. Nik elebakartasunaren ideologia, hobe da bakarri gaztelaniaz egitea, zertarako euskera, horren inguruko diskursoak ez ditut jaso, apenas ez ditut jaso. Badago, badakit, baina nik uste oso minoritarioa da, edo bintzat, hola publiko edo bintzate adierazteko modukoa ez dela hain zabaldua, nik ikertu duan esparruan bintzat. Baina diskurso merkatu librearen edo diskurso neoliberal eta, edo liberalde bakoitzak nahi duena egingo duen diskursoa, bai oso presentea dago neraben artean, eta segurazki besteen artean ere. Nolabait egiturazko baldintzei erreparatu gabe, nolabait askatasunaren individualaren aldarria etengabe agertzen da. Hor jarri dizuet pixkat paradogikoa den elkarrizketa baten zatia, euskeraz Anderrek planteatzen du, bakoitza nahi duen egingo du, diskurso liberal hori, bakoitzak aukeratuko du, individualki zer egingo du. Eta justo Mateok planteatzen digu gaztelaniaz, zaurgarritasunaren diskursoa. Sí, bueno, no es obligatorio, pero a mí no me gustaría que se perdiera la lengua, pixkat paradogikoa da, eta pixkat erakusten du nola ideologia hauek zirkulatzen ari dian, pertsona nerabe hauen artean. Baina ikusten dudan euskararen aldeko subjetibitateak hola oso sendoak eraikitzeko diskurso hauek printzipioz dutela indar handirik momentu honetan. Horren inguruan ikuste eta hausnartu behar degula, Katalunian ari dira horren inguruan, lenguan ikusi nun, pixkat diskurso mota ezberdinak, sujetu eta gaien inguruan planteatzen hasia diala, igual horren inguruan ere gehiago hausnartu inbarko genuke. Generoarekin lotutako, genero aldagaiarekin lotutako bi ideia ekarri ditut, denboraz, hortxe nabil. Saiatuko naiz labur azaltzen zer ondorioak atera ditudan. Hizkuntza eta generoen arteko lotura hau ikertzeko tradizioa handia dago hemendik kanpo, munduan zehar desiente aztertu da hizkuntza eta generoen arteko lotura, hizkuntza gutxitua daude testu inguruetan ere aztertu izan da, eta orokorrean atera dan ondorioa esan daiteke dela, hemendik kanpo indian ikerketetan generoak badula eragina hizkuntza praktiketan eta dinamiketan. Baina, bigarren ondorioa ere orokor atea daitekena aztertuta egindian ikerketa ezberdinak munduan zehar da, eragina dula generoak, baina beti ez dula modu berean eragiten. Hau da, ezin degula, simplifikatzen, ezin degula esan, gurea bezalako testu inguru guztietan beti emakumeek X egin dutela. Edo ezin dugula esan, gurea bezalako testu ingurutan beti gizonek, ez dakiz zer, erabilera izan dutenak eta emakumeek hori ezin da ondorioztatu. Ondorioztatzen dute ikerketek da oroar, testu inguruaren espazio, denbora, garaian arabera, gauza batzuk gertatzen diala edo beste batzuk, baina genero bidezko botere harremanek eragina dutela hizkuntza praktiketan. Ia da Euskal Herrian ez degula gehiegi ikertu azken hamarkadar arte kontu hau, ia da azken hamarkadan aktibatu diala kontu desiente, honen inguruan, bai ikerketak, bai
hausnarketak, liburuak idatzi dira, bueno, besteak beste ere azken 6 urteetan uste dut HPS-ek ere aktibatu du aholkularitza, aholku talde bat hizkuntza eta generoen inguruan, nik uste hor gauza oso interesgarriak egiten nahi dira, baina, bueno, hasia gea, oraindikan nik uste ondorio oso orokorrak ateratzeko modun ez gaude, egia da, adibidez, erabileraren inguruan ere soziolinguistika klusterrak kale neurketetan ere azken urtetan hori berariaz neurtzen duela, eta hor ateratzen aidan ondorio hola orokor bada oroar adinekoak kenduta beste adin tarte guztietan lurraldez eta herri ia guztietan neskek euskeraz gehiago kalean egiten dutela mutilek bainon, emakumek gehiago egiten dutela gizonek bainon. Hori bai, diferentzia txikia da, baina esanguratsua da diferentzia txikia izanik ere toki guztietan, beti emakumek toki guztietan, ia guztietan, emakumek beti euskara gehiago egiten dutela gizonek baino. Nik bi kontu ekarri dizkizuet gaur, gauza gehiago atea dian ikerketa, baina bi ekarri dizkizuet, eta bada, lehenengoa lotura du pixkat gorputzarekin edo praktikekin. Bai, nik hizkuntza praktikak aztertu ditut, baina praktika kontestu zehatz batean, eta da kirol edo fisikoarekin duen lotura esparru horretan. Bai, eta bai ikusi dut, mutilen gorputzei eta nesken gorputzei bideratutako ezaugarriek eragina dutela batzuen eta besteen komunikazio estiloetan eta hizkuntza praktikoetan. Bai? Hor, ez dakit, modu oso simplista batean agian, baina 15 urteko neska batek planteatu zian, bueno, bai, mutilak brutuago edo hitz egiten dute eta neska txintxuago. Bai? Hor, errepikatzen dan kontu bat elkarrizketetan da, bueno, eske mutilek ez dute esaldi edo ez dute elkarrizketa luzeak edo eukitzen. Bai? Oso esaldi labur, motzak, oso lotuta kirol esparruan erabiltzen dan. Ez? Esaldi motzez osatutako, askotan emozioekin lotutako baserrea, tristura, poza, hoiekin lotutako hitz egiteko moduak eta hor, nik uste hitz egiteko estilo horiek bai segurazki lotuta daude maskulinoa interpretatzen den hitz egiteko estiloarekin eta femenino interpretatzen hitz egiteko estiloarekin, eta hor segurazki, edo nik ikusi dudanan arabera, estilo maskulino, indarra, oldarkortasuna eta adierazteko estilo horretan gaztelania makulu erabilgarriago egiten da askotan. Bai? Adibide tipikoa, iraintzeko, haserretzeko garaian gaztelania askoz erabilgarriago egiten zaie. Eta nik uste hori bai dagoela askoz lotuago maskulinitatearekin, feminitatearekin, baino. Ez du esan nahi, neskek ez dutela horrela hitz egiten, eta nik nire ikerketan jaso dut askotan neskek horrela hitz egiten, batzuetan maskulinoan hitz egiten horrela, hoi kuriosoa bada, edo ez hain kuriosoa, neskek ere hitz egiten dute, eta nik uste, hori ere bada kontu bat adierazin behar dela. Hitz egiteko moduetan, estiloetan, desberdintasuna daude, baina berdintasunak ere badaude. Berdintasuna handiak eta gainera neskek pixkat genero asimetriari aurre egiteko ere zenbait hizkuntza tresnak erabiltzen dituztela, nolabait, beste botere bereizketa hori pixkat apaltzeko, ez? Adibidez hori, zatartzat hartzen den hizkuntza hori bereganatuz. Bigarren puntua aipatu nahi dudana da hizkuntzaren zaintzearen ardura. Bai, hau bai da gauza bat
desente edo pixka bat aztertu izan dana, Euskal Herrian nola azken 150 urtetan, besteak beste kontu batzuekin batera, emakumeari hizkuntza zaintzea eta transmititzearen ardura eman izan zaiola. Bai? Momentu historiko ezberdinetan hori izan da emakumearentzat nolabait ardura esango genuke politikoa ere utzi izan zaiona, ez? Zuen ardura emakume bezala, euskal emakume bezala da euskera erakustea, euskera transmititzea, euskera zaintzea azken fina, bai? Hori nolabait aipatu izan dugu askotan, horrek nolabait izan du bi ondorio, alde batetik ardura positiboa da, ez? Nolabait, zuek zaindu, transmititu barrezu euskera, bai? Baina kontra ere etorri izan zaio zenbait momentuetan, euskera momentu okerrenetan zegoen garaietan, nolabait ere emakumeari leporatu izan zaio, ez? Zuek zeatela, zuek zarete, nolabait, euskeraren galeraren errudunak, ez? Orduan, hori gertatu izan da. Gaur egun, nik nerabekin egin dudan ikerketan, ikusi dut, rol femeninotzat hartzen diren zaintza eta transmisioa euskerarekin nolabaiteko lotura izaten jarraitzen duela. Ikusi dut, badago laua indikan faktore hori bizirik. Eta hori, beste datu batzuetan ere ikusten da, euskeraren biziberritzeren aldeko ekimenetan, euskeraldia adibidez, euskera abentura, nesken parte hartzea asko zaundiago dala mutilena edo gizonena baino, hori ikusten da. Eta nik aztertu ditudan taldetan ikusi dut oso garbi institutotan, DBH-en sortzen dian euskera taldeen konfigurazioetan. Hitz egin dudanean nerabe hauekin, batzuk parte hartzen zuten euskera eskoletan sortzen dian, voluntario dian euskera talde horietan, eta hor ikusten zen, neskek askoz gehiago, edo ia bakarrik neskek parte hartzen dutela talde horietan eta mutilek ez. Mutilek bitartean futbolean ari dira. Hor bai ikusi dut alde batetik, euskera talde hauetan ez parte hartzearen arrazoi bat egon daiteke mutilek identifikatzen dutela eremu hortan, eremu hori oso instituzionalizatutako eremuarekin, eskolarekin eta oso instituzionalizatua dagon eremu batekin. Gero, askotan horre planteatzen dien kontuak ere zaintza eta ardurarekin lotutako jarduerak izaten dira. Zuek nerabeak, jungozeat aur txikien gana eta ikuina kontatuko dizkizue, agian horri lotzea feminizazioarekin lotutako ekintzak izatea ere pixkat badauka garrantzia. Eta batez ere prestigio eta kapital simbolikoarekin ez diala lotzen. Hor badago, eta igual bai pentsatzen dute mutile deportearekin daudela eta nola euskera taldea ez dan deportea egitea, esaten dute, hori ez da niretzat bezala, ez die aportatzen olako kapital simboliko sozialik, ez? Bukatzeko puntu hau eta ja bukatzeko, iruditzen zait hizkuntza erabileraren bidez eta hizkuntza gutxituaren aldeko ekimenen bidez sortzen diren desberdintasun horietan generoak baduela garrantzia. Azken garaian sortu da marko diskursibo bat, ez igual gehiegi zabaldu dana, baina segurazki euskalgintzan pixkat aipatu izan dana da euskararen erabileraren feminizazioaz edo euskararen inguruko mugimendu sozialen feminizazioa ez da hitz egiten hasi gara, eta nik uste aldatu inbarko genuke marko diskursibo hori, eta agian
erderen bidezko maskulinitatearen erainkuntzaz hitz egin barko genukela. Bai? Bestela, irutzen zait berriro ere, nolabait, arriskua dugula, motxila edo ardura emakumeen gainean usteko, ez? Nolabait, feminizazioaz hitz egiten dugunen berriz ere ardura, ez, emakumeen gainean uzten dugu. Agian, marko diskursibo aldatuta, agian, beste modu batean pentsatzeko eta aukera daukagu, ez? Justo atzo irakurri nun azkeneko jakin aldizkaria, oso interesgarria, por cierto, gomendagarria, Oian Aranak idatzitako artikulua eta momentu batean aipatzen du emakumei exigentzia handia eta aitortza txikia egiten zaiola bertso esparruan eta gai jartzaileei buruz hitz egiten du, baina irutzen zait emakumei exigentzia handia eta aitortza txikia honetarako ere balio digula eta agian marko diskursibo aldatuta lagundu ezakegula hortan. Edonola ere, hizkuntza eta generoen arteko harreman hau harreman honetan asko daukagu ikertzeko, oraindikan nik uste eta hasi berria gaudela, ez gaude oso aberats datuz, eta nik uste oinetakoan hitzez jantzitako ikerlarien ekarpenak beharko ditugu datozen urtetan pixkat ondorio sendoagok edo eukitzeko. Amaitzeko, hizkuntzaren funambulistak jarri nion izena tesiari, eta, izenburu hau jarri nion horrela ikusi ditu dalako nerabe. Nerabeak ikusi ditut, nolabait hizkuntza kontuetan, Remigia Txarren, funambulista espaldiko, duela urte bizi izan Iruñako funambulista ura bezala, ez? Soka baten gainean, ez? Pixkat oreka mantendu nahian, bai? Alde batetik eskatzen diogu euskeraz jakin behar dutela, eta hor da biltza, ez? Sokan gainean. Baina gainera eskatzen diogu euskeraz ondo jakin behar dutela, eta gainera euskeraz egin behar dutela, eta gainera toki, bertako hizkera erabili behar dutela. Eta gaina etengabe egia esaten, gaizki hitz egiten dezue bertako hizkera, Aiton Amonek ez zuten horrela hitz egiten. Edo erderakadak sartzen dituzue ez ezue ondo hitz egiten, eta hor daude, ez? Haizea batetik bestera. Eta gainera, eta hau, igual testuinguru hauetan ez da gehiagia aipatzen. Modu batean edo bestean ere esaten diogula gaztelaniaz jakin behar dutela. Eta hori ere, etengabe, zabaltzen dan diskurso implizito, esplizito ez dakit. Baina gaztelaniaz ere jakin behar dute, edo frantsesa jakin behar dute, Ipar Euskal Herriko gazten kasuan. Eta gainera etengabe esaten diogu ere ingelesa ere jakin behar dutela. Ondo jakin behar dutela ingelesa etorkizunerako oso baliagarria zaie. Eta hor daude, ez? Exigentzia guzti horiek manejatu nahian. Eta iruditzen zait, exigentzia horiek guztiak eskatzen eta oreka hori mantentzen saiatzen dira, eta gainera sareri gabe aidiala. Bai, esanet, edo behintzat sare sendori gabe aidiala. Sare, badakizue, sareak laguntzen dizu, orekaria zarenean sareak laguntzen dizu nolabait arriskatzen, edo arrisku erresago hartzen, ez? Baldin badakizu sarea dagoela, anela bakak bertso batean bota zuen bezala, azpian sarea dunak jausteko beldurrik ez du, ez? Nolabait. Eta iruditzen zait, hor dagoela pixkat falta zaien kontu bat, nerabeei, bai? Falta da zaie sare sendo bat, eta hori ez da neraben kontua, hori gure kontua da, helduen kontua da, bai? Nolabaiteko sarea osatzen aritu gea, azken 40 urtetan, batez ere eskola sistemaren bitartez, nolabaitekoa, baina sare horrek zenbait esparruetan oso zulo haundiak ditu, haundiegiak. Eta nire ustez, datozen urtetan edo sare hori sendotzeko aiziaren eremu ez formalean, benetan planifikazio sendo eta ondo pentsatua
egin behar degula, eta aizearen eremu ez formala esaten dudanean, lehenengo gauza egin behar deguna da, ondo definitu esparru horretan dauden eremu guztiak, ze ez dauka zerikusirik kirolak edo udalekuak, ez dauka zerikusirik, ia bi eremu ezberdina dira, ez eta denak izendapen berean sartu, eta kirol barruan ere ez dauka zerikusirik futbolak eta arrauna adibidez. Futbolak duen egitura mundiala, edo egitura lokala, beste bada, orduan, nik uste horre benetan apostu sendoa egin behar dugu, bestela zaila dugu, eta gero, ikusentzunezkoak, eta abar. Baina baita ere, helduen mundua da hortan, eta hor batez ere lan eremua sartzen. Iruditzen zait bestela igea, etengabe, fokoa jartzen, aurre eta gazteak eta planteatzen etorkizun bezala, baina etorkizuna gaztea dira, baina gu ere etorkizuna gea, eta aurrak eta nerabeak ez dira bakarrik etorkizuna. Orainaldia ere badira, eta bereiek ikusten dute lan munduaren orainaldia zein dan. Eta bereiek ikusten dute, edo behintzat nik inguruan ditudan, 18, 19, 20, 21 urteko gaztek, ikusten dute ikasi eta gero hasten dienen praktika egiten ia lan esparru guztietan, eskola kenduta, praktika horiek gaztelaniaz garatu inbar dituztela. Orduan, beraiek hori nerabezaroan ja konturatzen dira hortaz, eta badakite heldu izateko gaztelania jakin behar dutela. Orduan, hori aldatzen ez dugun bitartean, beste guztianik, ez dakit, alperrik ez dut esango, esan dut. Baina nahiko zaila dela beste guztia aldatzea. Eta orduan, eta honekin bai bukatzen dut, hasieran luzatutako galderari itzuliz, zerek erakusten diguten erabek egungo hizkuntzaren egoeraz, nik uste erakusten digutena da, batez ere, gazten auzia baino, helduen auzia dela, kontu guzti hau. Nolabait, ispilu baten aurrean jartzen gaituztela, eta niretzako horrati da interesgarrian erabekin ikertzea, ez hainbeste ikusteko hor ze gertatzen dan, eta niretzako interesgarriena da hori, ispilu baten aurrean jartzen gaituztela, eta agian ispilu horretan begiratuz beste galdera batzuk agertzen zaizkigulako, ze gertatzen da helduen hizkuntza praktikekin, modu egitura moduan, ez bakoitzak individualki egiten duena baizik, eta heldu esparru horrekin ze gertatzen da gure hizkuntza praktikekin, ze garapena eduki du euskerak helduen artean, azken 40 urtetan, helduaroan hain zentrala den lan esparruan ze urrats hobekuntza eta atzera pauso eman dira azken 40 urtetan, badaki lan egin dela hortan, baina neurtuko bagenun zer egindan lan esparruan euskeraren euskeraren bizi berritzearen alde, ze valorazio edo orokorra ateako genuke. Eta heldutasunarekin lotutako beste esparrutan, ze egoera linguistiko du helduek sortzen duten kultura, musika, ikusentzunezko artea, literatura, zein da hizkuntza, hemen gaudela, hizkuntza panorama erreferentea den helduen kirolean, zein dan gaur egun panorama. Iruditzen zait, heldu zaigula garaia, nerabean ispiluan begiratu ondoren, barrenean murgiltzeko ordua heldu zaigula, eta, hizkuntza koreografia berriak sortu eta dantzatzeko eta jokatzeko aroa heldu zaigula. Hortxe utziko dut. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Jaime. Oso trukua harrapatuta dakala ez nau begiratzen, Txartelak azten naizenien eta hartzen denboranak, ordan ez nau begiratzen. Baina,
5 minutu berandu hasi naiz, eta 5 minutu berandu bukatu, orduan. Baina hasi nahi zenean 10 minutu zan, ez nau begiratzen. Ez konturatu, arkatu Ainara. Ez plazer bat izan da, eta oso gustora. Konfiantza kontuaria. Oso gustora egon gara, zure tesisa entzuten. Zenbat ikasi dugun, zenbat gako eman dizkigun, zenbat pista, zenbat dakaun eitzeko, hausnartzeko, niretzat bintzat oso gako interesgarri aipatu dituzu, bai etiketen aldetik, espero dan, eta zerri erantzuten diogun, maskulinitatearen hausira bai, hizkuntzen ideologiak ere bai, ze batzutan motibatzia zaila da, salako diskursuekin etortzen diranean. Ez dakit baten batek labur-labur galderaren bat zozer partekatzia nahi daban, ero-geroko lagako dugun. Gauz moskortuta, inbeste informazioa, inbeste gauza esan mondeskuz. Gero ukiko dugu. Bitartean aipatzean, norbaitek irakurri nahi badu, hemen esandakoa oso luz garatua online lortu daitekela adi.ehu.es da, takit zergatik, ez da eus, da ez, takit zergatik, baina adi sartzen badezue adi EHU hor tesi repositorio bada, eta bertan topatu dezakezue, eta bestela urrengo jakin aldizkarian laburpen bat ere agertuko da, askoz eskuragarriago, hau. Seguro merezi da bela, irakurtzia osua, seguro. Zakit ba, Bai. inori. Bale, eskerrik asko, Jaime, Vale, zuei. plazar bat, urrengo islaria.